Garai berriak bizi ditugu Euskal Herrian. Garai berri hauez aliatuz, elkarlanaren ildotik urrats berri eta sakonak egiteko unea dela deritzogu. Ezinbestekoa da elkarrekin aurrera egitea ziklo berri eta ilusionagarri eraikitzeko. Eta bide honetan, herritarrok protagonista nagusi bilakatu beharko dugu. Jarrera positibo honetatik eta norbanakoak zein kolektiboak diren eskubide zibil eta politikoekiko begironetik abiatuz, demokratikoa eta unibertsala den eskubide batekiko atxikimenduak biltze gaitu. Erabakitzeko eskubidarekiko atxikimenduak alegia. Norberak etorkizunari begira proposa ditzakeen proiektutatik haratago, uste dugu posiblea, beharrezkoa, egokia eta zilegia dela oinarri demokratikoa duen eskubide honen jendarteratzearen eta egikaritzearen inguruko ekimen kolektiboa. Pentsaera ezberdinen arteko elkargunerako aukera eskaintzen duen eskubidea ari baikara. Guzti honegatik, honako aldarrikatzen dugu. Herri gisa, gure etorkizuna erabakitzeko eskubidea dugula eta erabaki hartzea herritarroi dagokigula. Herritarron garaia da. Gehienok jakingo duzuen bezala, gure esku dago dinamika herritarra da. Erabakitzeko eskubidearen alde, Euskal Herrian lana egingo duena. Oinarri demokratiko bat sortzearen alde, sentsibilitate guztien topagunea izan nahi du. Erabakitzeko eskubidearen defentsa jardute demokratikoa da. Izan ere, erabakitzeko eskubidea nazioarteko legedian jasotako eskubide demokratikoa eta unibertsala da. Beraz, zer da demokratikoagoa, herritarrei bere etorkizuna erabakitzeko hitza ematea baino. Eta zein helburu jarri ditu gure esku dago dinamikak. Jendartean dagoen beharrei abagunea eman eta herritarrak abian jarriz, atxikimendu pertsonalak metatu eta antolatuz, gehiengo sozial, sindikal, politiko eta instituzionalak landuko ditugu, erabakitzeko eskubidearen norabidean. Bi printzipio ditugu, aniztasuna eta askotarikotasuna. Ezberdinen arteko gogokidetasuna bilatu behar da, ekintza bateratu eta eraginkorrerago jokaleku egoki eta erosoa sustatuz. Herritarrak abian jarriz eta genero eta adin segmentu ezberdinak oso kontutan hartuz, sektorez sektore ekiteko 5 eremu aurreikusi dira. Eremu ezberdinen elkarlana bilatuz beti ere. Identitarioa, sozioekonomikoa, akademikoa, politikoa eta komunikatiboa. Ekimena 2013an abiatu zen, eta herriz-herri, sektorez sektore eta nazioz nazioko aktibazioaren aldean lanean dihardu. Horretarako, ekintza eta ekimen ugari burutzen ari da. Martxoaren 23an adibidez, Euskal Herri osoan egingo den antzera, Andoainen gure esku dago dinamikaren maila ezerriko da Bastero aurrean, eguardiko 12 hain zuzen ere. Bertan ezarriko den maila horretan, informazio eman, arropak saldu, eta bereziki ekainaren 8an egingo den gizakatean parte hartzeko izena emateko aukera eskainiko da. Martxoaren 29an, Euskal Herri mailari dagokionez, Bilboko kasilan, arratsaldeko 5:30 herriz-herri eginiko lana erakutsi, eta ekainaren 8ko gizakateari begira bultzada emateko ekimena antolatu da. Eta 2014ko ekainaren 8an, Durango eta Iruña elkartuko dituen gure esku dago gizakatea gauzatuko da. 50.000 lagunek 130 kilometrotan osatuko duten katea zuzen ere. Eguerdiko 12tik 12:30 egingo da gizakatea festadiroan. Egun osoko jaialdia ekitaldia antolatzeko asmoz ere, guneak antolatu dira. Andoaindarroi dagokionez, 103 kilometroa dagokigu, Arakil Irurtzun ingurua. Eta Andoainen jarritan erronka, 600 andoaindar biltza izango da, 103 kilometro horretako gizakatea osatzeko. Gloria
Eskutik helduz batak besteai, ardezala luzera. Bakoitzaren eskuekin goaz, Durangotik Iruñera. Hainbat herrita bazter igaroz, denok batetik bestera. Herri librea eraikitzeko, orain daukagu aukera. Eta guztiok uste baino lehen, bertan elkartuko gera.